zu hasiko gara. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu 2022ko martxoaren 30ean arratsaldeko 7etan hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan onartu ala badagokio 2023ko otsailaren 30eko akta. Hor aipatzea behintzat ikusi dugun akatso bat bozketetan agertzen da Bilduk aurka bozkatzen duela konpostajeko zerean uste dut, edo txaine, momentutxo bat, seguruan dukote zera. Abstenitu egin zen uste dut, ez da, nik uste dut, txain, etxesan gutzuete. Agertzen da aurka eta kontra. Ez dakit horren besterik edo baldaketatxo hori eginda, bozkatzera ingo dugu. Aktaren aldeko bozkak, abstentzioak. Bigarren puntuan, 2023ko urtarrileko eta otsaileko alkatetza dekretuen berri ematea. Ez dakit horre dekretuen ari edo... Barkatu gaina, justo boskak berak izan diala, eta bizakin alde, ez? Ez bai, bestela gero euskadi zenbakiak ez... Hola, egin dut, eta ez da txara, perdona, no mira opak. Guk dekretuetan galdera bat. Ikusi dugu elkarte desberdin diru laguntza bada bezala bai urtarrilen bai otsailean, eta ipintzen dago, gehienetan ipintzen dago behin betiko diru laguntza jartzen dago, baina atxosten diru laguntzan jartzen dago behineko. Horren zergaitia, behin betiko zelan eten dan, 2023koa litzateke nik uste dut, ez bana zerratzen, eta karo, ziurrenik zuriketa egin beharko dabe, ez dakit 80 jasota dagoan eta gero 100 edo 100 osotasunean, baina zuriketaren zain ziurrenik egongo da espedientea, ez dakit ja bideratuta dagoen zuriketa, baina horren harira. Bai, garaine. Bueno, normalian, diru laguntza bat ematen danean, hasiera baten, behinekua da. Eta geratzen dana zuriketa arte behin betikoa egiteko. Gehienetan edo sarritan kopuru bera da, baina batzutan izan laike ezetz. Orduan, ja zuriketa egiten danean, eta da momentu hori, seguruenik, berriro errepikatzen da zein da behin betiko diru laguntza. Behineko zenbaki kopuru berdina edo zuriketa egin eta gero gutxiago, inoiz ez da gehiago. Orduan, dia terminologi juridiko horiek. Elkarte desberdinetako diru laguntza dira, Esan edo, dute diru laguntza desberdinak, eta nik uste dago pastan da lehen idiproekin pastan zan moduen, ez? Ez da denporarik proiektua aurkezteko, edo danalako aurkezteko, emoteak diru eta gero justifika egin bidabe. Hori da, horti doi gauzi, edo? Izango da fase desberdinetan dagozala emandako diru laguntza desberdinek. Elkartietakoak zelan agertzen da, behin betiko. Karo, elkartetakoak bukatu dabez, eta ja behin betiko kopuruak atarata dagoz. Eta bestean izango da aurretiazko fase horretan egotea. Diru laguntza bat beti esaten dizutenean. Bizkaiko Foru Aldundian be, bai. Hasierako zenbateko hori da behin-behinekoa.
porque dago baldintzatuta gero eginkizun batzutara eta izan laiket, orduan, hasiera baten da behin-behinekoa eta gero da behin-betikoa. Egisa da hasi garela terminologia hori aldatzen eta hori espreski esaten, eta bueno, aldaketak batzutan ekartzen du batzuk egitea lehengoko eran eta beste batzuk era berrian, ez? Eta seguruenik egongo dira dekretu batzuk ñabardura horiek egin baik eta beste batzuk ja hasi direla egiten. Baina hori da arrazoia. Hasiera baten behin-behineko ematen da, zuriketa egon arte, eta gero azkenengo dekretu hori segurunik irakurri dozuna da, eta behin betiko durante izango da 20. Eta 180 eman denez, ordaintzea 120. Olako forma eukiko du irakurri dozun dekretu hori. Da horregatik, ez dakite esan duen. Gero dauz, urtarrileko 35garrena, otsaileko 2garrena, 21garrena eta 51garrena dira, jartzen dau 35en lehen ordainketa, urtarrileko lehen ordainketa. Otsaileko 2garrenak urtarrileko 2garren ordainketa. Lehenengoa da 355.000 euro. 2garrena da 128.000 euro. Otsaileko 21garrena dino, otsaileko lehenengo ordainketa 97.000 euro, eta 51garrena, otsaileko 2garren ordainketa, 20.000 euro eta puntutu hori. Zeren ordainketa dira horretik? Horrek dire... Ez da jartzen horretik. Horrek dire, urrengo puntuan daukogu, irudibetero ataratzen den kalkuloa ordainketen bataz besteko egunak ataratzeko. Horrek dire, pagoak, kasu honetan 15 aldiro egiten dire loteak, eta 15 aldiro egiten dire ordainketak, heltzen diren faktura eta zera guztiak bideratzeko. Horan bada, urrengo lako igual argitzen badozue fakturen ordainketak ero direla, eta idazkaritzan gauzi da, ero... diru asko da. Dire ordainketa aginduak, ez da, azkenean... Faktura ez bene, bai. Eta gero, dauz zerbitzu biren esleipen, txakurren zerbitzua eta olio erabiliaren zerbitzua, dekretuz eman direnak, da igual inako zila beste formato baten ez? Egun nako zan, beste formularen bat egiteko. Apur bat zabalaue eta aukera gehiago zabalduz. Hausnartzi da benetan, zelan eskaintzen diren zerbitzu horiek eta zabalago baten eskainiak badiren. Hori da, 3. puntuan aipatu dudana, ez da, 2022ko 4. hilabetekoaren ordainketen bataz besteko datua ematea, eta hor ikusi baduzue 8,89 eguneko bataz bestekoan egiten dire ordainketak. Eta hor ikusi ditugun ordainketa horiek hori dira, 15 aldiro egiten diren ordainketa aginduak. Gero 4. puntuan 2022ko aurrekontu kitapenaren kontu ematea, batzordean komentatu gendun pixkat, batez be aipatziarren, 2022ko aurrekontuaren emaitza positiboa dela, 675.411,05 eurotan, eta gero gerakinari, kitapenari eta gerakinari dagokionez, hor taula, laburpen taulan, hainbat kontzeptu azaltzen dire, eta orotara 3.065.000 euro agertzen dire diru zaintzako gerakina guztirakoan, eta horri kendu behar zaizkio kobragaitzak diren saldoak, 542.000 euro, ken gero bebai finantzaketari lotuta dagoen kopurua, 899.000 euro, eta orotara horrek ematen dugu
gastu orokorretarako diru zaintzako gerakina. 1.624.000 euro ingurutan kokatzen dana. Orain eginda txertaketa dekretua, aurreko urtetik eratorritako konpromesu guztiak txertatuz, eta horrek emango digu gutxi gora bera zenbateko gerakin erabilgarria gelditzen zaigun, eta aipatu neban hori gutxi gora bera 500 da 5.000 euro izango direla erabilgarri geldituko direnak. Oro har hori litzateke. Gauzatze egoerari dagokionez labur bilduta, kapitulo gehientzuenetan gauzatze egoera pixkatan ditu egiten da, batez ere hirigintzan gelditzen da jutsuago, baina aurreko urtearekin alderatuta gora egiten du, eta egia da konprometitutako gastuak uneko 80 baten gelditu izan direla hirigintzako proiektuetan, hori alde positiboa zentzu horretan. Eta gero diru iturrietan, hori, partida kapitulo batzuk gora egin dute, udalkutza kasu, azkenean kitapen positiboak egon direlako, eta beste kapitulo batzutako zeretan, batez zergetan, IAen eta IBian desajustetxoak egon dire, bat gora, bestea bera, azkenean orekatu eginda, eta oro har batzordean aipatu genduena. Ez dakit olan aipamenik edo neko zuen. Bosgarren puntuan, Idoia Bartzelok Aldakano Sansoloko ospitalean pediatriako eta arrisku txikiko erditzeak hartatzeko oinarrizko zerbitzuaren alde aurkeztutako mozioan hartzea. Mozio sakona aurkeztu gabe, pixkat bertan azaltzen da, ez da, zer nolako garrantzia ematen dioten eskatzen den zerbitzu berri hau Galdakako Usansoloko ospitalean txertatzea, eta arrisku txikiko erditzeak eta pediatria zerbitzu hori indartzearen oinarriak zehazten direzta. Gure partetik ikusten dugu zein den eskaria, baina gure zalantzak ditugunez gai konplexua dalako, eta azkenean Osakidetzak eta referentzizko zentruak basurton eta gurutzetan dituztenez, eta bertan eskaintzen direnez arlo honetako zerbitzurik potenteenak, bertako pertsonala eta jakinda zer nolako arazoa dauden gaur egun pertsonalarekin, bertatik ataratzea pertsonala Galdakaon zerbitzu berri hau txertatzeko, bere arriskuak izan ditzake, ez teko ziurtasunik, eta horrezegatik ez dugu alde bozkatuko, baina kontra abstenitu egingo gara, eta bide emango diogu mozioari, hori gure azalpena abstentzioa dagokionez. Guk aztertu dugu eta gu alde agertzen gara, eta kezka hori, pertsonalen kezka hori guk ikusi dugu, ez? Baina horrek badeko konponbidea. Eta hori, eskatzen dugu beste alderdiz, eskatzen dugu onartzeko mozio hau, eta aldan neurri zen, bultzatzeko zerbitzu guztietan, ez bakarrik ospitaletan, bezik eta ambulategietan beharrezko profesionalak egon ditzen, kasu askotan ez teko guz. Eta horrei bide motia. Beste ipamenik. Bueno, de nuestra parte también hemos analizado un poquito
y comprobamos que una vez más se demuestra que nuestra comarca es la gran olvidada de Vizcaya. Somos los únicos que debemos pagar peaje para ir a nuestro hospital de referencia. Tenemos limitado el horario del servicio de urgencias de pediatría en el ambulatorio de Durango. ¿Qué decir del servicio de pediatría que tenemos en Berriz, sin ambulancias medicalizadas y un largo etc.? De hecho, en los últimos informes que ha presentado el Ararteko, el mayor número de consultas y de quejas son precisamente por las deficiencias a la atención primaria. Hoy aquí se supone que debatimos si queremos que la nueva inversión que se va a realizar en el Hospital de Usánsolo se incluyan servicios de urgencia de pediatría y asistencia de partos de bajo riesgo. Hoy debatimos sobre si nuestra comarca tiene derecho a tener unas urgencias completas de pediatría en nuestro hospital de referencia o que las mujeres con partos de baja intensidad sean atendidas en su hospital de referencia. Hoy debatimos también si nuestras hijas y nuestros hijos sean atendidos en el hospital más cercano, sabiendo que una pronta atención, tanto para ellas como para los aitas y las amas, resulta menos estresante que las acumulaciones de pacientes de cruces. También debatimos si queremos un hospital donde las futuras amachos puedan elegir cómo va a ser su parto, un parto más individualizado, más cercano y con más servicios y equipamientos. A todo lo anterior deberíamos añadir el ahorro de tiempo y actuación que supone la menor distancia y también el ahorro económico. Ante todo lo anteriormente expuesto, desde nuestro partido hacemos nuestras peticiones y votamos por supuesto que sí. A ver, mi votación va a ser, me voy a abstener, puesto que tengo también mis dudas, porque ahora mismo, por ejemplo, nos pasa aquí en el ambulatorio de aquí de Berriz, que nos falta, en algún momento nos falta el médico de cabecera y no se sustituye. Entonces, evidentemente, si ahora mismo hay posibilidades de que tendrían que sustituir, es que están recortando. Entonces, poner más trabajo en Galdácano, se supone que lo van a recolocar, no van a... Entonces, quitar de un lado para poner a otro, pues evidentemente tengo mis dudas. Si realmente fuera que lo van a colocar gente en Galdácanos, van a contratar gente, entonces, pues yo sí que lo vería. Pero tengo mis dudas al respecto de que lo vayan a hacer. Entonces, para ello me tengo que abstener. Bakarrik argitzeko, eta ez da nire musine, David, eskara gutxarrenak, badagoz, leharti baikoak behorti dauz, gu baino bide luzia hau edeukenak eta are bepeaji ordein dugu dabe. Eta Carmen, horrek oso erraza da. Oso erraza da, jentia kontratatzea hori oso erraza da. Oso erraza da. Zuk esan, aipatu duzuz, rekorteak aipatu duzuz, orduan, ez rekortatzea eta aurrekontuak onditzea oso erraza da. Ez dauka hori borontate politikoa baina ez da behar horretarako. Bai. Respecto, Josu, la verdad es que no está en nuestras manos, ¿me entiendes? Porque si fuera por mí, evidentemente así no sería. Boskatzera ingo mozioaren aldeko boskak, abstentzioak. Vale, eta gero 6. Davidek eskatu zidan mozioa gai zerrendatik kentzea. Orduan, ez dakit prozedimentalki garaine horrek bozkatzea behar duen, edo sin más, kentzen dugu problema barik, eta 7. puntuan, galdezkera guz, zakitulan gara eriken zuen. Bai, bueno, heldu da gure eskuetara Durangaldeko amankomunezuaren prentsa ohar bat, eta erdera zeldotan niri, eta dino
Servicio piloto de atención diurna para personas mayores con riesgo de dependencia. Abaino honengo da bena. Eta hainbatetan hemen entzun dut, ezin lekela hori. Guk eskatu izan dugunean berrizen olako gauza bat, esan duzue, ezin dugu lain, ez dela gure kompetentzia, ez dela... Bai. Gero esaten zenduen, jubilauen etxia izan dela olako zozer guk eskatzen genduen. Hau, honek, antza asko deko, guk eskatzen genduen antza asko deko. Bueno, debatetik, abainarren gaitik pozik gauz, espero da egun, zerbitzu piloto honetatik aratago juti eta egunen baten berrizen beukitxe olako zerbitzu bat. Ezke, guk aipatu izan duguna eta saldu dugunan eta hemen izan da zerbitzu hori nahi gendula txertatzea nagusien zentro berrian eta horrela publizitatu dugu eguneko arreta zerbitzua eta hori jorratzen da kasu honetan gizarte karterak agintzen duelako eskualde mailan eta mankomunitatearen bitartez pilotatuko da abainon epealdi labur baten eta ideia da mankomunitateak logikoki gainontzeko herrietan zerbitzu hori implantatzen joatea guk nagusien etxea dakigun moduan obretan dugu eta ideia litzateke obrak bukatu ostean implementatzea zerbitzu hori eta guk beti horrela esan dugu eta esan duguna da desberdindu egin behar dela eguneko arreta zerbitzua eguneko zentroetatik gauza desberdinak direlako eta gure apustu izan da eguneko arreta zerbitzua berri zen martxan ipintea baina logikoki kasu honetan mankomunitatearen eskutik eta elkarlanean gainontzeko herriekaz hori horrela da eta udal kompetentzia hori da gure kompetentzia ez eguneko zentroen kompetentzia hori Aldundiaren esku dago. Deitu, gure zuen moduen, berdintza. Eta gero, astelenien antolakuntza batzorde bat egon zen, eta komenta honen nik, holan heldu jatalako, berrizei aman komunaz guen remanentien parte iseteko, 385.258,08 euro ordaintzie tokatzea jako zela, eta hori zen martxoak 27an, eta nire harridurarako, teknikarizek etzek izen, idazkari kontu hartzaileek bez, eta bestiek ez dakit. Orduen hemendik urten eta galdetu neban. Ia berrizko ordezkaritzarik egon zan, guri badakit egon zala, eta ez haustien alkati ebintze egon zala. Orduen, ez dakit ze komunikazio klase da, baina ez dut uste 385.258 euro kopuro txiki badanik, holan egunetan ezer komenta barik egoteko. Orduen, gainera apur bat gehiago behitute, eta apur bat etxat da txokantie, zenbakizek behitute, zenbaki horretatik 216.000 euro doi zuzentute gizarte ongizatera. Justo berriztarrek gehiagen galdu egun zerbitzu izango dena, ikusten da 216.000 euro ipini behar duguzela horretarako. Orduen ageri zen gelditzako guri planifikazio ezelan sartu ginen komunitatean, ze hau uste eta aurre ikusteko gauza bat zela, remanentien parte izenbiko ginela momentu ematen zeo zelan, aurre ikusi barik eguen, eta oin zer, zelan ordain dubidan gureko gendun jakin, eta txosten horren laburpen bat, eta egokiera juridiku urrengo batzorderako alba da garaine, azterketa bat egin egon liken. Askorik egin. Ofizialki ez ofizialki ez dugu ez jaso. Egun horretan egon ginen berbetan dagokionagaz eta esan genion gure
gure zalantzak prozeduraren aldetik, hemen batzordean komentatutakoa berak izan zirela, eta berrikusiko zutela esan zidaten. Hortik aurrera, Eltxen Gazkunian erregistrotik, guk aztertu behar dugula, bai. Seguruenik onda ongo da, baina behintzat ikusi behar dugu alako gauzak. Eta bai, orduan txostena bat egingo dugu zuentzako, problema baik. Baina bitartian, zain gaude. Bai, eta argitzia azkenean aurrekoan aipatu neba moduan, antolakuntza batzorde baten, bertako idazkariari, azkenean pentsatu behar dugu, mankomunitatea bere idazkaria eta gaur egun da interventorea deukela, eta euren txostenen arabera bideratu da hori, eta komentatu izan dugu, eta neuk bertan idazkariari komentatuta, prozedimentalki bideratu behar dutela telematikoki informazio guztia era egokian udaletxe honetara. Eskaera espreski neuk eginda. Ez dute hori bermatu arlo teknikotik, ez politikotik, arlo teknikotik, eta hori eskatuta zuzenean egia da, hori eragin behar dela, eta bideratu behar dela. Eta bestetik, begiratuko dute berri zen, gure kontu hartzailetzatik egokia den edo ez, bertako interventoreak bideratutako txostena. Hori alde batetik eta bestetik, gerakinaren erabilera hori egiten ibili gara, hau da, gizarte zerbitzuetako gehikuntzak eman direnean, eta batzorden Aitorrek berak komentatu ebazan kopuru batzuk, logikoki gu gerakinean ez bagara parte, mankomunitateak eskatzen digu zerbitzu zeraz baten gehikuntza baldin badago, dirutxertaketa bat egitea, eta horrela bideratu izan da, 30.000 euro txertatu izan dire gizarte zerbitzuetako AESak bideratzeko, adibidez, edo belodromoko proiektua albidetzeko, beste 30.000 euro txertatu dire, horiek mankomunitatea pasatu izan ditu, epealdi desberdinetan, eta hori komentatu dugu, hobetu egin behar dela, azkenean gu udal moduan jakin behar dugu, ze diru urtero txertatu beharko gendukeen zerbitzu desberdinak bideratze aldera, batez ere erakina erabiltzen denean mankomunitatetik, eta hori bideratuko da. Gu ez gauz honen kontra, argi dau, zozeren parte baga, konsekuentzia guztitzik egin zen bidala. Diru hori ez da gure, epinin bego gure behizeteko, hori argi dekogu. Baina ikusten dena da, ez dala egon aurre ikuspenik, hau jakin ezan. Zuezin zara sartu leku baten eta handauenan niri da zer ordendu barik. Aurre ikusik egomiko zan, lehendik. Zutugu, ageritzen gelditzen dela, zelan sartu ginen mankomunitatea. Ze hau? Bai. Jakin izan dugu, hori horrela izango zala, zegu mankomunitateko partez garen izen, bai 2012-tik ona hainbat zerbitzutan, gainontzekuetan ez, hor logikoki gerakina, euren gerakina ezin izango gendula erabili, orduan zehatz-mehatz, esan dut, gehikuntzak egon edo etorriko diren enean, berrizku dalako raportazio bat egin beharko dau, bai edo bai. Hori genekien horrela izango zala, ez genekien kopuru zehatza, baina genekien lehenengo momentutik. Zerbitzuaz amaitzeko, heldu da erabiltzaile batek baino gehiago helarazi dozku, begon diela, gitxinez 6 hilabete ordaindu behar damen kuota ordaindu barik. Eurek erabiltzaile moduen, mankomunitatea ordaindu behar dutzen, zerbitzu bategatik ordaindu barik. Eta oina zidi ordaintzen, helduak ez martxuen helduak ordaintzeko azaru eta abenduko errezibue, apirilean ordainduko gabe urtarrila eta otsaiakue, gutun baten helduak, eta maietzien martxu eta apirile. Kontuten egin zelako egoera dagoetan, uste dut, hau ezin likela onartu, hau ezin likela barriro pasau.
Bai, eta Osea, ze kuota batzuk ez die... Osea, guk adibide argibideko, bat oso kuota txikize da, baina beste bat kuota importante bada. Egoera zaurgarri zen dauen familia bati 3.000 euroko zorra pilatzen baiako, egoela arazo horri aurriteko. Eta guztiz adoz, Josu. Eta gainera hori da albidetu dana, urtietan, 30 urtetan, mankomunitatea idazkari kontu hartzaile batekin aritu izan da, eta orain lotu dana hori dana saiesteko, da interventore batek hartzea, eta tak bat, eta hori albidetu da. Eta ungara urte askotan, zerbitzu banaketa hori egin gabe, eta lan pilaketak egon izan dire, eta ordainketak ganoraz bideratzeko, banaketa horrek, eta... Hau kobrantza bada, eh? Bai, kobrantzak ere, kobrantzak, azkenean da rekaudazioko arloa kasu honetan, edo gastua bideratzera aldera berdin, azkenean zuk lan pilaketa baldin badukozu, txarto bideratzeko horregozo, orduan oin, gure berak epatu bilkuran, esperantza dago, interventore berri bataz eta bataz, horrek zero guztioi, zuzenduko direla, hobetuko direla, guztiok esperantza horrekin gagoz. Uste dugu abantaila badala komunitatearen zat. Hoxe, besteik ez. Vale. Eskerrik asko, bai. A ver, referente a lo que ha dicho Josu, ahora mismo, por ejemplo, es una duda, ¿eh? Esa persona, por ejemplo, que pongamos que le diga la factura de 3.000 euros, le darán una facilidad porque para pagarla, digo yo, ¿no? Porque si no, esa persona come mancomunidad durante una larga estancia. Yo entiendo que sí, pero eso es la norma presupuestaria como tengan y como porque el se fallo aplique. No ha sido evidentemente de la familia, ha sido fallo de la mancomunidad. Claro. Pues Sí. esperemos, por favor, estate al quite. Vale. Que es el único que puedes estarlo, evidentemente, porque va a la comunidad. Claro. Porque es que si no sería, vamos, que no lo veo normal. Bai. Vale, eskerrik asko.